gaure tekniko lanetan gari lagina gurekin. Eta ez dakit, besterik gabe nire gaitik turreira, ez? Vale, ados, ba, ikus batzuk komentatako. Bideojokoen gaurkotasuna birpasatuko dugu gure albistetan. Eta, bueno, azteko Game Awards ez, baina beste game sari batzuk, ez? Eta izango ziren kasu honetan Game Erontxe sariak, Lander. Bai, egiz izan urte hasik eran ez dago lan albiste askorik, orduen guriegaz gatoz ez, gure albiste propioagaz. Ze, bueno, pasadan urte bukaeran, ja hainbat urte ezin dugun moduen, Game Erontxe sariak antolatu gendu zen, da horre aste pare batez, ez, boto amoteko aukeri egonda hainbat kategoritzen, bueno, betiko auki dugu, ez, urte jokurik onena, rol jokurik onena, betiko tipikoak, eta gero hortaz aparte, sari berezitzu moduen edo gure sari moduen behintzet, Euskal Bideojokurik onena eta Euskaratzerik onena hautatu dugu, edo gure komunitateek hautatu duz, ezta. Aurten egiz izan, inoz baino jente egizek emon dugu bere botoa, 178 boto jaso duguz, gure inkesta. Aurreko urtetan alderatute gorakada nabarmena jaso dugu, orduan posik hau zentsu horretan. Eta besterik, parik, aurreko saio pare baten indugu ja Game Awardsena, ez? Aburrete komente dugu bertan emon dizin zarizek eta, baina bengoan eba zuen, guriek ezagutxera goaz. Urteko jogurik onena gazaziko gara nahi badozuen, zelan ez, Elden Ring izen da, nire betxetoritzez pero neban, eta komunidadiek horren alde bote deu. Azkenien azotan komente dugu Elden Ring ez, Dark Soulsen oinordekoa, From Softwareen, ez dut esango azken urteetako jurik borobilena, ze eurreko danak itxelak izan dira. Baina, igual beste maiatxu batera erunda bena ez, orduan, komunidadik hori baloretan jakin dugu, eta beste batzuk batxetik ibilizila esan behar da, alan da bez, God of War Ragnarok eta alakoak boto nahi kotxu desente jaso da bez. Adibidez Elden Ringek 70 boto jaso deuz, God of Warreko 36, horren atzitik Pokemon Scarlet eta Violet egon dire, 19 boto gaz. Orduen, bueno, aldetxugaz irabazi Elden Ringek, baina atzien eukidez bate batzuk, ez da? Bueno, hor gontzan, ez? Azkenian Game Awardsetan borreka hori egon zan, pixkat Elden Ring, God of War, Ragnaroken artian, ez? Eta, hori ikusi da komunitatean, ez? Hemen badagola PlayStationeko jokalaririk. Eta, bueno, ez dakit, kuriosua da, ez? Representatzen dela bideojoko euskal estenan ero bideojoko erabiltzaileen artean, badagola olako korrelazio bat, ez? Orokorrarekin, ero mundu mailan azken fineen hori ez da, igual eurreko From Softwareen jokuek, saldu da asko, baina ez horren beste, baina Elden Ring egaz pasea, ez da hype hori egonda, ja atzetik egondan, fama ospe horrek, jente pila erakarri deu, Elden Ringek piloa saldu deu, azkenengo datuek, ez da, 17 milioi baziren, edo oinoko gehiago, jan asko goratzen. Osa, ez dakeri bet, batez eurreko Dark Soulsekaz eta alderatute. Orduen, bueno, horren beste jarraitxe dukin, joku horren hona izen da, ez dago besterik, ez, horren alde indau jentiek. Eta adibidez God of War, da beste segurunik nik ez du jolastu, baina seguru nau kristona izango dela. Baina bada egize plataforma batera, bueno, kasu honetan bi kontsolatara, PlayStationen 4 eta 5 mugatute dauela. Horren, ja jokalari zen base txikizago dekozu, ez, disfrutetako edo bentzet baloretako. Kurioso izango zen jakitzia zenbat pertsona, ez, asidan jolasten eta lagain daben, Elden Ring. Hori gitzi gora bera, ez, ikusitxe lorpenak eta... Igual jakin leike, zenbait. Bentzat, Steameko erabiltzaietatik zenbatek egin daben hori, ez? Hori da, ikusizkero, ez, zenbatek pase daben adibidez, margit eolakoren bat. Hori da. Gitzi gora bera, zenbatik bai ala bai pasatu behar da, okaz baldin manago. Ustot desetxe, badabor gaztelu atxetik juteko beste bidetxu. Baina ez duzu desblokeatu behar runaren bat edo zerbait, esaten nahi dut. Jokoan aurrera egiteko ez da margitil behar? Mesa redondara joateko? Nik ustot desetxe, ez, horretarako ez, hori harin desblokitan da, orduan igual ez, eurrera inaldozu. Osa, beretan Elden Ring joko aski da, eskatasun piloa dago. Vale, eta Gran Runa, dago bat, logro badala Gran Runa. Recupera el poder de una Gran Runa.
Gutxienez Bueno, bat bitxo. desblokeatu biako da, ez? Bitxo, Euneko bai. 62 lortu da hori. Bueno, bentsate lehenengo etxain nagusi potente bat bai akatu horren, euneko horrek. Bai, a ber, Eta puro Madrid bizan euneko jarraitxo. 73,6ak hil dau. Claro. Bueno, ez da txarra, osea, Radan be, euneko 50 gora, bueno, osea, Bueno, itxura nahiko danez txuko bada duen, joko bat, bai, bada Bai. joko bat, jendia azten dana eta jolastu egiten da bena, Neban espero, horren bestek, ze... Ja, ze, hype batian erosten duzun joko bat, eta gainera berez ez dana erresa, ez? Bai, beretan. Posteko da, neban espero, Radanelako bat horren beste, jokalarik garaitu izena. Ondo, elegante. Hori da. Nahi duzun aurrera ingo dugu, ez? Bai, jarraitxo mesedez. Komente dugu zenak azkenien, beste kategori garrantzitsutako bat, gure sarizetan, euskal bideojokurik onenarena izen da. Eta urten, hainbat eduki duguz, egiz izan joku piloak kaleratu dire Euskal Herriko garatzaileen eskutik. Gehizenak ordenagailuetara iritsi dire, batez bet Digipen Bilboko ikaslien eskutik, ez? Hor ikusi dugu, irratsaioetan askotan komentu dugu zen bideojoku dire, euskeraz dauzelako. Ez da ikasliek eniko, ikasletaldiek eniko bideojokuek, ez? Alan dabe, gero Evil Nun, The Broken Mask, Keplerien zena, Arima Shadow, ez? Joku txikizagoek ikusi dugu bai. Kontsolatan, Rivalia, Dungeon Riders, dalakoak ikusi dugu, Narona Sports, ez? Orduen, genero desberdinek, jatorri desberdinek, ez? Egiz izan, batez be Bizkaikoak ikusi dugu, bai egon dire Gipuzkoakoak, Naparrak, ez dut uste Arabarrek dagoenik, baina badaoz baten batzuk, ez? Gero hor komentete jarri nolan adurra azken erronka ikusi dugu bai, ez? Telegrameko rol bideojoku hau, Barraka, pasan urte bukaeran estrenesana Durangoko azokan, gero mugikorretarako Gringorran eduki dugu adibidez. Orduan, eskaintza zabala egon da, eta, azkenean, botuen kopuru hori, nahiko zabaldute egon da, ez? Bakoitzak bere aldera injeu. Alan dabe, Euskal Bideojokurik onena zein izen da, gure komunitatearentzat, Janjo, pasadan urte erdirantza komenteko gonduen hau irratsaioan, dala Digipenekoan bigarren mailako ikasliek Hangover Studios, deitzen da taldetxo batek, kaleratu daben jokue, Steamerako, doan jolastu leike. Bertan, samurai baten kontrol hartzen dugu, olako espata dueluetan ibili bierko gara, batez beparrizek eitzen ez, apurka-apurke eurera eitzen. Baina nabarmentzekoa da jokuen estilo artistikoa, ez? Olako arte japoniar moduko estetikideko oso politxe. Eta ikusten denez, 58 botogaz, Euskal Komunidadien begiradan akarrapeti lortu dugu. Eta komentatu da gainera, joko hau indabela C++ erabiltzen, C++ erabiltzen zerotik itxura denez. Ez da berabili engine edo motor bat bideojokuetarako, orduan, doble merito, ez? Nik ustotia, Digipenen laugarren urterantza edo hirugarren hasiko dire Unrealegaz, orduen, benetan meritoa da hori, Hori, aipatu dugu moduen Janjo deitzen da, Jan apostrofe jo, japoniarra. Ala eta B hori, YouTubeen, Steamen ero bilatzeko dana batera, ez? H-A-N-Y-koa eta O, idazten madoso agertzen da. Hori da, edo bestela gure euskarazko bideojokuen zerrendara sartun, eta hori da, hortik. Hori da. Ez da, komente dugune, 58 botogaz, hau zeizen da euskal bideojokurik onena, atxetik adurra azken erronka aukideu, 38 botogaz, eta 3. postuen Barraka geratu da 20 botogaz. Aipatzekoa, ez? Aipatzekoa, adure oso berezia dela, Telegram bidez jolasten da, egunean pare bat, bentsat hasiera baten pare bat movimentu egiteko ematen dau, ez da denbora pilo bat hartzen duten joku bat, baina oso polita da probatzeko eta ikusi bere gustatzen jatzen. Hori alde batera, modu batin aldako alderatu berbazer katalogakaz, ez? Dala egunien momentutxu bete eskaintzeko joku ez da. Hala ere hori, daukan lore pilo bat, historia, Euskal Herri guztian zehare jolasten dozu eta ez dauka grafikorik. Baina... Hori da, oso berezizia orduen. Bai, oso berezia da. Eta gero Barraka, ez dakit zune duzun komentatzea. Ez, azkenien pasan, aurrekoz irratsaioetan komente gendu, noin gitxi, Ibai Espurua garatzaileek urte betez garatu daben bideojokue da, ordenagailuetan itzion nuntzen momentuen, Steamen oinoko ez dau, eta Android mugikorratan Play Store bidez erosleike, eta da puzzle joku txikitsu baina politxi bet,
batez be, hori, ezta? Bueno, adin guztietara zuzendute dago, baina batez be, umientzako aproposa dana. Eta, merezi dio probeti ikustiez, atal estetiko oso berezizeteko eta oso derra da. Puzzle, eta gero bai dauka habilidade minimo batek eskatzen dago, movimentuan, eta ez dut esaten ona izan bida esanik, esatutena da, kombinatzen da bela, bi estiluak. Orduan, oso dinamikoa da, akzioskoa da, baina aldi berean puzzletxo batzuk egin behar dio eta politxa da. Gainera, bere estetika hori plastilineakin egindako estetika hori, animazio metodoak erabilitata, benetan oso txukuna. Pertsona batek gartutako izateko, benetan merezi du ikustiek, Zorizonak Ibairi, eta, beste irabazlieri, bai, zalantzari parik. Jarraitzen dugu, euskaratzerik onenagaz, pasan urtien 32 bideojoku jaso gendu zen euskeraz, ez? Danetarik egon da hor, novela bizualak egon dire, adibidez Amaiera Tragikoen Antzokia, Outer Wilds moduko indie joku, sarituek egon dire, edo Hollow Knight, ez, beste adibide bat. Hollow Knight hor dago erdizke, ez? Pasan urtien egon zan lehengo bertzinio txubet, baina urten kaleratu dugu... Definitiboa, esanik. Hori da, definitiboa oin egun batzuk kaleratu da, orduen hor dago erdizke, baina pasan urteko zerrenda sartu gendun. Gero Aragami 2 euskaratu gendun gamerauntziatik, ez? Beloren, adibidez, danetarik egon da, hainbat maizulan egon dire hor, orduan zentsu horretan borroka gogorra egon da. Alan dabe euskaratxerik onena barriro janjontzat da, 39 potogaz lehenengo postu lortu dugu, horren hor argi dago, ez? Edipenekoak mogidu da bela horren komunidade etxu ez, bota moteko. Azkenean hori da, ez, botuen kontu gola doia, baina, izena ipingi, aipatzeko eta txispa pixkat emateko. Hori zera, azkenin olako sari txikizetan, lortzen badozun apurret zure komunidadi erakartzi botetan da hori dena, hori da, azkenean, gehiago entzungo da, gutxego entzungo da, azkenean hortan lortzen dozu, baina bertan listan daren guztiak dauke merito handia, eta, hemen bentsat ikusi dutena gaitinik, nivela maila badago. Zantzari parik, bai. Zaten edo, ez da bat beste baino bia, baizik eta, orokorrien... Boskaketa badago, eta askotan Game Awardsetan gertatzen dan berdin, aukerak eta pixkat bihotzakin egiten dozu, honek gustatzen jan, laguna die, jokotara jolastu dut ontara ez, eta hortaiko asko dago. Horren arire, izan behar igual, oin urte batxutako euskaratuniko jokuetan, ez, ikusten da igual, maila bastakitz traketxa edo igual laguntzari jaso barik, ja berez joku bete euskaratzi zaila da, ez da, zarra bat bezerreza. Baina urtengo, 2022ko bideojokutan ikustetia beste maila bat egon dala orokorrien, ez? Jokuek testu pilo bategaz, eta horretaz gain, oso euskaratze honagaz, oso maila honagaz, ez, itzulpen aldetik. Horren hori postekoa da, bideo horretatik jarraitzen dugun. Bigarren postu euskaratzerik onenan kategoritzen, Amaiera Tragikoen Antzokientzat izen da, hau da, Pasajaun Gamesek estudizoa da berez, garatzaileena, baina kasu honetan itzultzi arduratu dire, ez? Hau da, Nom Nami deitzen den indie garatzaile baten novela bizuala. Itzulpena oso ona da, gane hor Itanoan da, oso testu pila deko novela bizuala dalez. Eta oso bereziz, euskaraz nahi badozuen jokuren bat probu edo ezagutu aukera edarra da. Eta hirugarren postuen egongo zen Super Mario 64, dala pasaden urtea zikeran guk euskaratu genduen jokue, 23 botogaz, lortu dugu brontzesko domina hori, ezta. Ja honek kategori berezitzuek itxitze, ohiko ataragoaz edo alako saritzetan egoten dizen arruntetara. Akzio eta abenturazko bideojokurik onena oin God of War Ragnarokentzat izen da, zentzu honetan benetan merezi da bela usteot, jolastu zodan arren, jolastu dut oin gitzi egun batzuk aurreko atalera ez, eta benetan zoratzeko jokue da, eta espero bigarrena horren parera eltsie gitzien ez, edo gainditxe beba ez da. Jokurik onena barriro Elden Ring etxat izen da, hor ez dago inungo zalantzarik, egon dire beste Pokemon Scarlet eta Violet atzetik, Xenoblade Chronicles 3, egon dire JRPG hor potente batzuk, baina Elden Ringen aldien nik ez dut uste zer egin idekienik. Indie jokurik onenan kategorizen egon dire, titulu oso interesgarrizek, Sifu ikusi dugu, ez, Stray hor,
jende pila erakarri dagoena, eta bai, komertzialki eta ekopotentik izan dizena. Baina lehenengo postu irabazli Vampire Survivors entzat da, 35 botogaz. Dik bertan hause boten eban, azken finien ordu pilo sartu dutzatezelako joku simple honeri, eta... Baina, Sifu be oso salia zaz, Bai. Baina Vampire Survivors hori, ez da? Azpigenero bat asmatu dugu hor, inok espana espero, pertsona batek sortu niko bideojoku batetik, otezana itxion doan jolasteko demoa hor lehenengo, gero estimen 2 eurotara, ez? Ez dakit, susteko totala izen da, eta beretan joku oso bereziz, Bai, lehenengo postuan egoteko Steamen, ez? Alako joku simpleakin benetan asertatzea da. Eta, bai, merezi dau. Jota hortik zenbat jaio dizen, ez? Bai, mekanika klonak. bardinekaz edo, klonako bai azkenien. Bai, zuk esan dozuna, genero bat sortu dau. Hori da. Eta orduen, benetan, alako guza berezi betetxe garren bakarrik merezi lehenengo gotia. Multijokalari honen hankasuen, aurten, egiz izan, nik ezotekin nolan ezer buruen, berezirik. Elden Ringen bai ibin, ez da, multijokalari zen, baina eneba jakingo, ez da honena izango dan edo, ez? Bai bada oso berezize igual, baina, ez dakit, ez, bere guzatxu deko zer, ez? Ez dut uste Elden Ring joku multijokalarioa danik. Osa, jolastu leike, bai. Bai. Baina komponente hori multijokalaria nabez, eta multijokalaria, ez? Osa, dina jotena da. Emonten dutzu aukera, baina ez da joko multijokalari bat. Hori da, ez da. Gainera joku bat oso introspektiboa, benetan bakarri jolastia bilatzen da gena, nere ustez. Bai, niretzako pentset da hori, ez da. Jolastu lehenengo espakarrik, eta gero bai, laguneka zibiltzeko edo beste jokalari batxirui laguntzeko edo hori bai, multijokalari izatzara. Oinek izan atara da bezala, hauneke arena moduek eta barrizek. Koliseoa. Koliseoak, hori igual bizi gehiago da nik ez da probe. Dark Souls bin bai ibitzen itzen bastante, bertako PvP horretan. Bai. Bigarren hau dugu, esan ze gotezinen alako bizona ziren usteot, nun altxuen inbadidu 2 edo 3 batera usteot, elako zero esan, eta horren horri biltzen itzen galdute. Txala, kanpai bet jo bierzen dule zona hori pasetako, eta orduan jenti egotezan, zazan olako Covenant bat, horretarako, gune horrek babesteko. Orduan zuke mizenun horren kontra. Automatikoki jenti inboketan man. Lehenengoan behantzeko mekanika bat egotezan, basoan, horre Artoriasen 8an biderako basoan, horre egotezan antzeko mekanika bat, zuk defendatu inberzen dule. Baina hemen ja ezetesan euren kontra bakarrik. Bi pertsonan kontra etxezen nun aldi berien. Hori izan katuana, ez? Katuan hori da. Baina hemen bigarrenin desberdin izan. Orduan Elden Ringen, bai ikusetan antzeko koliseo horre dauzela, lehenengo Dark Soulsen begoten ziren, DLC-en, horbe ibilin itzen aportxuet, baina egitzitzu. Horren proeguot, ez da, hau koliseoana, baina hori ze, ez dut uste honega itxik multijokalarik honenan sari hau lortuko da benik edo. Ez da lortu, bigarren postuen geratu da Elden Ring, Call of Duty Modern Warfare biegaz batera, 56 boto lortu da desbizek. Bai, espero, Call of Duty adibidez, bai, ez da jolastu, baina bai ikusten dut hor sari. Warzone, ni Warzone ibilin, ez? Dala gratisko satixa, ez? Esan daigun. Eta, bueno, ez da, gaizki dauka bi aukera multijokalari, betiko Battle Royale, eta bainipingi da beste modua dala DMZ, zona desmilitarizada, eta kasu honetan, txartzesa, lagunekin, uste dut 3 ero 4 pertsonako taldiak diela, 3 uste dut. Esartzezate, eta daukuzu jolastia robot eta beste ekipo batzun kontra. Egiten dien misioak eta gero saiatu biasa bizirik irtetzen, ez? Eta irtetzen zaren hori, da zure botina, eta hori dana erabiltzen dozu, mejoratzeko gauzak, eta hala. Kurioso da. Hori da, honen antzekoa igual, ez da jolastu inoz, Tarkofen antzekoa. Pentsatzen dut asko errezagoa, ez? Ni beti Tarkofen antzun dutena izan da, dela gauza bat, benetan saia sorakeria badala. Eta kasu honetan nahiko simplea, ez? Jolasteko erreza eta multijokalarirako oso egokia. Ni bai, hau kadezu honetan ikustot oso multijokalaria. Alan dabe, Warzone bera, zarra edalez, ez dakitzalko bagendu sartun sarizetan, hori. Ez, baina Warzone bi bezala irten da, hau. Bi bitxo, listo jakin. Petxetan egunerak eta bazala, eta listo. Ni bestak itzela konsideratzen da, baina jokua ni berriro bajo neban, osorik. Bitxo, orduan bai izango da. Joku berri bat bezala dela esaten da garik. Hori da.
Vale, ez togak hori. Nik kasuri benetu nahitzen eta pentsatzen bai, egunerak eta bai. handi bedala eta listo. Vale. Egia esan, sartu esaten dozu iguala. Osea, azkenean, dana, ez da aldatu teknikoki esebez, eta gero visualki agian badago saltua, baina nien eskai apresiatzeko, buruz, ikusi bari konparaketa. Hori da, igual efekturen bat edo beste, moduloren bat edo beste, bai hobetuko dabela, baina besterik. Eta jokuan modu hau aldatzen da, baina, karo, egia esan, gero multijokalarialako dauzken mapa eta estiluak eta aurreko jokutan behoz antzekoa di, ez? Zaten nahi dut, Call of Duty bat urtero irtetzen da, evoluzioa ez da. Azkenin dala Overwatch 2 gazin da bena, ez da? Overwatch 2 da, baina ez. Eta lehenengoan jarraipen espantzinetxu moduko bet, edo eguneraketi beste diparik. Izan leike. Ba, hori, baina urrengoa, lehenengoa irabazi da bena pixkat estilo hori da, ez? Baseguan gauza bat, hobeto inda. Hori da, lehenengo postue Splatoon iruntxat izen da, 51 botogaz. Eta bai, askok dinoi ez da, dala bigarrenan egunerak eta moduko bat, baina bai irakurret hori, guz asko betzen dauzela eta aldaketa asko dakarzela. Nik entzun dut, ez? Azkenean Nintendo salien gandik entzun dut. Oso guai, esposu jolaztu bira merezi dau, baina erosi dabenak eukitza bixa bota dabela faltan evoluzio bat. Azkenean Nintendo bai da asko gauza berriak sartzekoa, normalian erosten dozu joku bat, baina badakizu zerbait jasoko dozula, ez, bestiak ez totzuna emon, eta kasu honetan ez dela inbeste hola izan, mapak uste dut errepikatu itzen diela batzuk, eta jendiak esan da, jode, da, bigarren jokua pixkatu betuta, baina, jode, ez da bela inbeste aldatu, ez da bela justifikatzen joku berri izan, nahi ustez. Baina, alata be esaten da, esposu jolaztu bigarrenera, kriston joku hona da, kristona. Nintendo azken alditzen da bina ditzen da bere multijokalarisekaz, adibidez Marion Kirolan jokuek eta holan datoztez burure. Ataten da da joku oinarrize oso ona dekie, baina eduki gitxigaz. Eta gero eguneraketakaz, badoaz, mapa gehitzen, pertsonalize gehitzen. Mario Kart estilora, ez? Bai, hori, justo Mario Kart azkena, bai urtezan berez eduki askoaz, eta oinoko eduki gehiago sartun dutzi, baina... Bale, ezuk esan zinuan, ez? Pista pillo bat gehitzu dutzela gero. Bai, hori zebe, baina berez joku originalak nahiko txonatzen ja berez. Bai. Eta orduan, Splatoon irun kasu, bai bada berez izan, ze bigarrenagaz ulertu aldot, ez? Urteti eduki gitxigaz, eta gero hori eguneratzen jarraitxie. Baina Splatoon iru izen da, jarraipen bat, tal cual, ez? Hartu nikoa eta gauzako betuta portxu bet. Orduan, hori ja, mapak errepikatzi eta igual ez egoti horren beste eduki. Ez dakit, ez da jolastu orduan eziot esan berez, baina ez dakiz lan egongo da zentsu horretan. Alan dabe, bai badekote gogoa probetako irugarrena, bigarrenin apurtxu beti bidintzen, baina irugarrena probetako gogoak aznabil. Baina bai emotezte nagekeri apur batek Nintendo online horrek, ez? Ez que ja ikusten dabil menuetan denpora pilo egon itxela itxaroten. Gero igual ez da holan, auskalo, da espero kontrako ezetie. Bai, entzun ditut kritikak horri buruz, baina, karo, hori hobetu leiken gauza da, ez? Bai, Nintendo horretan gozotan desesperanti izaten da askotan, Bai. Ze euren online jokuek, izaten dira asko itxarotiena eta online geldoa izaten orokorrien, ez dakit ez. Olako joku batera dala partida askar batzu bototeko, ez dut egon gure itxaroten, ordu partida atxu. Bai, ez maz, pero ez datuzte burure, batzutan desesperanti dala online da holan, ez, justo sartzen sala esaten dozu, daukat 10 minutu, sartu konez partidatxoa botatzera, da egon behar basa bost, ero 6, ero 10 minutu itxain, hori da. Mario Karten adibidez barreini pasetan da, pora pila zauz itxaroten, zirkuito bakotxa jolastu hostien, barriro aukerak eta badau. Eta ez, emon, metxet, kopa oso bat aukeratzeko eta gero urrengoa ez. Bestari parik. Batzutan horre oso arkaikoa dire eta desesperanti izeleke Nintendo gaz, ez. Orokorrien, baina multijokalari kontutan ondino gehiago esango neke. Ja. Hor, doble maurlerrek egiten dago, Twitcheko txatian komentario bat, Death Strandingen antzerako multijokalaria egian. Ez dakit oso ondo seri egin leiken referentzia, esan dugun zerbaiti pentsatzen dut. Elden Ring edo batera. Elden Ringen multijokalaria edo, ez? Nik ez dut ezagutzen Death Strandingen multijokalaria, pentsatzen dut aritz egongo baldin basan igual idearen bat izango zebala. Bai, horre, hori, ez da purbete lotxiena eta... Gari, ez dakit zure gautzen. Errepidiek sortxiena eta konektetina da olako gauza dira. Karri laguntzen jutina. Orduan, izen leke ez, Dark Souls eta Elden Ringen hori antzeko tasuntxu batzuk eukin leke ez. Igual ez abil horri buruz bertan, da benan kizartzen abil, baina
Bai, ez, baina ez dakit Garin ahotsa sartzen dan audioan. Vale, ba, hori da gure kontzientziaren ahotsa eta berak Hori da. kontatzen dau udala ba hori. Ba, binaka joatia, ez? Azkenean menditik galduta joate esan bezala Death Strandingen, ba, beste pertsona batekin, da bai da Elden Ringen estiloa, da Double Morelerrek esaten dau baietz. Konfirmatzen dau Elden Ringen Hori da, ez dago multijokalariari beste buruz zebilela. interakziorik azkenien. Bai, ez dago gertatuta multijokalariekin ezer berezirik egiteko, baizik eta da joku berdina multijokalarian jolasten duzu beste batekin, eta bueno, ze aportatzen dutza, ba, beste batekin jolastia, baina normalean be kenduko eta esplorazioari eta pixka kenduko eta seguramente zu bakarrik ez egiten dituzun gauza guztiak eta pruebak eta hori, ba, igual ez tozu hainbeste egiten. Hori nire iritzia. Bueno, honetan Urrengo geratu goaz. barik nahi baduzuen, ba, ez da hurrengora goaz, ja ataltxoa amaitzeko. Gailu mugikorretarako jokurik onena barriro Vampire Survivors izen da, 58 botogaz. Justo urte amaieran estrenezan mugikorretako bertxinoa, Androidekoa, bakarriko karrizpan hauen. Doakoa da, espantxinoa ez dako, baina, bueno, doakoa da, eta ondo dauz egan erazteko inungo iragarketik, ez? Bueno, nahi baduzun bai, hori da ondo. Bai. Elementu mekanika batzuk ez jarraitzeko aldosuz ikusi iragarkezek, baina jolastu nahi baduzun inungo publizitaterik ikusi barik, aldozu behin, eta joku normala da, ez da kapeta, ez. Puntazo bat, ez da oso ohikoa hori. Mugikorreko jokuetan dana da iragarkia. Taponkle berak garatzaileek esan dugu, justo lakoan kontra nahi da bela, ezta? Edo bentsete benetako joku bete eskaini, ez? Iragarkezekaz lotuniko abai ala bai. Ez, gainera, aukera emoten daen bitartean, niri oso zintzua pentsatzegat. Bai, zelantzari parik. Gane hori, gero bai, atako dugu DLC eta igual hori ordainpeko izango da, baina eske da modu perfecto, ez? Gente irakartzeko, zure joku egona da, merezi dugu horreitxik ordaintxe, ba ordain joan got, eta listo, ez da besterik. Eta gero, bigarren postuan geratu da Marvel Snap, 39 botokin, bastante dio baita. Ni joku hau, ba, ikusi dut, ez? Publizidadian eta jendia komentauta, baina ez dut ezagutzen. Eta, jode, egia 39 boto be asko dala, ez da? Nik oso gauza honak etxutaz joku niri buruz, eta honegaz pasatzen da justo kontrakoa. Eltzen da puntu bet, antzadan ez, lehen gorduak dira oso honak, ez error daño barik aldozu jolastu eta goza pila lortu, baina ja eltzezara maila batera nun, ez dakitzi tiru esartzi badan, edo asko grinditi edo zer dan, baina holako pareta bat dago, ez da, hori da asko entzun dutena. Balan da lehen gordu horrek oso ondo dauzela, ez dut ikusi askori bez jokuena, holako karta joku simpletxu edala uste dut. Baina, bai, Marvelen sali bazaren eta mugikorretarako karta jokuek guztien bat zen bai, baina horren modan dauzenak. Igual merezi du probeti, Bai, bueno, ez dakit hori paretana esan dakoan, pixkate goguak entzen da, ez? Baina ordu asko alan dabe guzti dut, horra heldu arte. Ja, vale. Eta hirugarren postuen Apex Legends, mobile, Apex. Bai, Apex Legends. Jode, dare joku batzuk tiruenak mugikorrian kriston fama daukenak, ez? Zela esan bestia, Free Fire hori da, eskerrik asko gari hautsa. Free Fire jokua eta gero bebai PUBG, ez? PlayerUnknown Battlegrounds eta hostia, mobiletan jolasteko, mobiletan eta imaginatzen dut jendiak mando gari jolasteko da, bela. Suposatxe, bai, ni betxetu umiek ikustiko deskalien Fortnitera, ez moi, ez besterik parik. Eta eske nik ez zio barneratu hori, ez zio teoloan jolastu zolatute, ez. Hori bai dala, ez, generación de la tablet. Beste zeo zegetarako ez, baina hortarako... Jo, horretan, Bai. Ikuste deskalien da, eske zio petxeu, ez. Ganera, bale, kriston laguntzak egongo dire, ez, apuntetako tari dana, baina landa be, boa. Ni mando batekin ezin dut, eta mobilakin. Esto sinisten, bai. Eta, bueno, gure zen azkenengo kategorizia izan da, gehien espero dugun bideojokuena, ez? Datorren hilabetietan edo urtietan estreneko dan bideojokurik desiratuena. Lehenengo postuen zelanez, The Legend of Zelda, Tears of the Kingdom, egon da. Oingo maiatzien... 75 boto sendorekin. Hori da. Nipe hau boskatu neban, egizizan desietan hau ikusteko. Gero, bai motazte biorrapur beti ez lan urtetan dan, ze gauza oso kitxi ikusi dugu bideojoku inguruen. Baina jolasteko goazkoaz. Ikusi nien naiz Nintendon kriston fana, ez? Ola bultzatzaia eta zer, baina eske netzat Zelda eta Breath of the Wild eta hau izan behar da, inkreiblea. Osea, netzat bentsatzegat kriston asiertua dela, kriston lan hona indabela, enfokia oso hona da,
Eta, jo, honese dauka, arriskua baita Nintendo izan, eta kontinuista izateko. Baina, eske, naiz eta kontinuista izan, nik uste dut urte batzuk bide honetatik segitzia ona dala. Eta, bueno, ez da baitara DLC moduan, baina zehose potentiatara biako dabe, osea, era buruari be obligatuko dutze, zerbait gehiago egitera, hori ona dago jokalarientzat, eta bestela gainera, iritsiko da, ez? Teknologikoki edo idea aldetik, klik hori zerbait berria eskaintzen dozkuna. Ez dakit, hemen ikusten dena hori, vertikalidade hori, egan egitea edo bentsa zeruko mundu hori, ez, existituko dala, eta abesen moduz, baina niri bildurrik ez da ez demoten, ze txarren antzeko izango da, eta antzeko ona da. Bai, baina niretzako lehenengo jokuen Breath of the Wilden onena da esplorazioa, ez? Galtzi mundutik eta esati mendi horretara aldugu dut eta bidien topeti arrizkaren bat edo txartalde bat, pertsonaren bat, eta horregaz berbeti, ez? Hori da parterik honen oin, bigarren eskolasterako adibidez, bai pila gozatu dut, baina ja ez da berdinez ezagutzen duzu mundu eta badakizu zer dauen. Hori, edozen joku gaz esan leike, nik uste dut Breath of the Wilden oinoko injergiza dekola, ez? Orduan, Tears of the Kingdom ikusi dugune, talez, Hyrule bardin egongo da, suntxitute igual, edo ez dakiztelan egongo da, baina zeruen egongo dire beste leku batzuk, eta bai, guai dau, idei oso ondo dau, baina ez duzte horren bestera kartzen edo ez dakitze, gero igual atalerren bat eta jazten dire benetan eduki barrezek erakusten da dinot, hau da zoratzeko kristona da. Baina ontsen momentuen hau hori, jolastu nahi ze Zelda niri pila guztia date, Breath of the Wild kristona da, eta orduan, badakitza gube ondo gongo dela. Baina, bai gudot beste soziar ikusi, beste txaka. Ezaugarri bereziren bat edo mekarikaren bat hor ondo dagoena, ez dakitz. Bai, a ber, nahi behar nahiko neuke, baina esaten dut, bueno, txarrenera nik espero dut jokua, eta txarrenean jarritza, Eta gero, bueno, ni be urrengu hau, boskatuko nuke Hollow Knight, Silksong, baina ez da izan hori, izan da Hogwarts Legacy. Nik uste dut momentua oso egokia dela, irten bida laizter. Bai, otxaiak 10 estenetan da, bai. Oso erakargarria da, jokuaren planteamentua, grafikoki, egon diren Harry Potterren jokuetatik hola niri bentsat gehien baita ditzu nabena, izan da. Eta, bueno, ia zen modu zirtetzen dan. Bai, azkenin, oinartien egon diren Harry Potterren joku handizek, beti egon direz zendizilez, pelikulatako lizentziak eta hori dana, joku oso onak egon dire, batez lehenengoak, gero hor baten bat dau barri zaue dana, nik ez dutena jolastu, eta esaten da bena oso ondo dagoela, ez tegitzen zintzen, la orden del Fénix, edan ez gogoratzen. Eta gero Legonak dauz bai, ez da, beti ondo saltzen dizela, divertigarrezi dire, baina ikusten da Hogwarts Legacy beste maila baten egongo dela, ez? Grafikoki, irakutsi da bena teknikoki kriston pasadie da. Baina nire bilorrak portxu du motezte, oso eskorranaz, bai, izen lehike, baina ez dakizela motezte gero ez da lagongo horren ondo. Iakusko dugu, laster, otxaiak 10 estenetan da, orduen probetxako aukeri gongo da. Bai, otxaiak 10 dinot, baina da bakarrik belanaldi barrezetako eta PC-ko bertxina usteot. Gero PC laurako eta Xbox One-erako eta Switcherako bestreneko da, baina berandu hau, oin ez dakitetez dadak buruz, baina horrek berandu hau belduko dira. Bitxu, eta, bueno, hirugarren esango zen Hollow Knight Silksong, aipatu duguna, azkenian nik uz badakit, gure komunitateko asko eta asko zain darela, asko dabiz Ibaiosen itzulpenakin lehengora jolasten, pentsatzen dut berriro aginak hortzak zorrosteko. Bai, behitu, justo txatean, Twitcheko txatean, zuzenian egiten gabizen bueno, hor badabiz komentatzen, bai, Ibaiosek berak Silksong boskatuko leukela, eta gero doble maulerrek esaten dago Street Fighter 6 boskatu zebala. Eta egia da, ez dago, lehenengo hiruren artean, baina Street Fighter 6 buruz entzun ditutenak izan diela, espaldian borroken bideojoko bati buruz entzun dututen onenak. Bai. Hori, azkenin borroka jokuen komunidadiek oso txekizek izaten dira orokorrien, baina bai, injerra asko ikutzen dabe, eta Street Fighterren 6. atal honek, sekulako itxurideko izan. Oso itxurara. Betak, eta ni betera azto jolastu, baina bai ikusitaz, YouTuber handizek jolasten eta guzatxuk eitzen, eta, ikaragarrezea. Bai, buelta oso on bat emondotzela. Bai. Bueno, albiztik azamatxo horretik, aipatu behar dugu, gaur bertan abiatu dire
EITV da, uste dut, Ubigo sari zen bigarren Bai. edizioa, pasadan urtien, bari komentu dut, erratxaioan bebai, dala Bigoko unibertsitatiek antolatzen da bezen sari batzuk. Eta bertan kontu da, bideojokuen lokalizazioa entxatezti bilatzen da bela, ez? Orduen, bertan, kategoria desberdinen artien dau, euskerazko lokalizaziorik onenan sari zebe bai, guk egin dugu moduen, ez, eurek indabe. Eta geurtik urtarriak 26 arte boto amoteko aukeri dau euren webgune ofizialien. Gure webgune sartu neskero, gemenautxa.us webgune sartu neskero, bertan diko zuez, bertan saltzen dizen, sari honetan saltzen dizen bideojokuen hautagaizek, ze ofizialki euskaratutakoak izen behar dire, orduan ez diretan danak sartzen ez, adibidez, Super Mario 34, aipatu dugu zenak, Hollow Knight talakoak kanpoan geratuko ziren. Baina horteko zue zerrenda oso nahi baduzun ikusi, eta boskatzeko azteka hori bebai bertan topeko duzu. Eta, bai. Osea, interesgarria, ez? Joan zan urtean be jarraitu ginoan, eta bueno, aurten be ikusteko goguaz. Hau zirtetzen da ben. Batez be euskarazkoen atalian. Bai, zalantzari parik. Horrengo albiztena, bai. Eta horrengora pasado horretik, eske lehen egonga pixka komentatzen, baina azkenean ez dugu esan, ez? Zetara ibiligan, azkenean izan dugun atxeden honetan, ero gabon inguru honetan. Nik egitzen apurutan etare jolastu dut, horri bilinaz. Steam Deckan, denpora guzti zen. Ordenagailu ikutu bestoten egizizan, Bai bilinaz God of War amaitzen, Uncharted laun be apurtxu bete bilinaz, ez hor PlayStationeko joku horretan. Eta gero hortaz aparte, gero komenteko dugun saga baten bilinaz nahikotxu, Fire Emblem, ze, urrengo albiztiga sortute doa, gero lotuko dugu dana batera, baina horretara bilinaz gehizen bat, gabero ordutxu bete do bilinaz hartzen, hor, JFoga. Eta, a ber, vale. Eta Fire Emblemena eta ontxe komentatuko dozu. Ontxe komentatuko hori dena, bai. Vale, ni hori, esan dutzu, buelta naizela pixkat Elden Ring ikutzera, egia da ez dutela inbeste jolastu. Elden Ring, eta gero Teamfight Tactics, Triton, droga hori, ero partida laburrak dien hortara ibili naiz, pixkat, azkenean oso kasuala, zirkunstantzia gaitxik, naiz ibili gauza potolotan sartuta. Elden Ringen be, bigarren bueltan, lasai hartuta, logro batzuk egiten, tankil, eta gustora. TFT-na, pasada bat da, lan asmatu da ben, justo LOL, dala olako partida luzien joku bet, gero, beste genero guztiz berri baten, kontrakoa, iraupen. TFT-ak, emoten dutzuna da, ez dakit, kasual tasuna askoz gehiago dauka. Bai, emoten dutzuna askatasuna, segatik, Glolian zare talde baten. Eta talde hori sortotzazu partida hori, azkenean, zuzertzen za, eta zain ez dakize, die 40 minutu gutxien ez jolazten. Eta, sortotzazu partida ezin za joan, adibidez. Eta benetan dago zigortuta, normala den bezala, azkenean, joku guztiaren, ez dakit, partida oso aldatzen dago iti bera, bat pertsona joatiak adibidez. Ez bakarrik emaitza, baizik eta esperientzia. En cambio, TFT-en nola pertsona bakoitza dagoen bere partida egiten, individualki, joaten baldin bada pertsona bat ez da zer gertatzen. Orduan, ez dakuzu lehenko gauza presiorik, inok ez datu esaten hobeto egiteko, txarrago egiteko, soia zure bolara, eta oso egokia adibidez, umeak dauzken gurasoentzat, eolako partida kasuala botatzeko, eta esatu zu, dozen momentutan, joan behar naiz, joaten naiz, eta listo, ez da zer gertatzen, botatzen da partida hau, eta ez daukat buruan ezer, lasai jolasteko, eta inkluso zerbait entzuten, podcast bat entzuten, edo zerbait egiten zaren bitartean, partida bat oso gustora botazen, lolakin estan bezala. Orduan, nire ustez, alde horretatik oso onda zertu da, erabilidaderen lorea, erabilidade grafikoki bebai, sortuta zeuken arte bat eta oinarri bat, eta montau dabe beste joku mota bat, bestalde, asko existite zana, karta jokuetan eta oinarrituta dagolako. Bai, azken finean, ez da, partida luzien aipatute Vampire Survivorsekin jarraitxiko dugu apurbetez, ze hor, ondo jolasten baduzun ordu erdiko partida da, edo gehiago, depende, zeitzen duzun. Orduen bai, horrezkaten dutxu horretara goti, eta denpori izkentzi, Orduan bai, nik uste mugiko horretarako onena hori dala, ez da? Partida laburtxuek,
nahi dozunin sartu alizetie da pipa, jolastu da, listo. Alata B, diferentia txiki bat dago, ez? Azkenean, TFT da, ordu erdi ez dakit, Lola, ez? Irauten daben denbora hori, bai ala bai, eta hor jolastu duzu, edo ez duzu jolastu, jazta. Bai? Vampire Survivorsen ematen dut aukera pause emateko, Bai, pausa moteko, eta bai. hor lagatzeko. Hor baduka bere abantaiak, Bai, hori alde zantzarik hortatik. bai. Hori bai. Baina egia da, azkenean ordu erdiko partida dela. Bai. Bueno, urrengo albistera pasa horretik, lehengoa zuzendu biot, EITB ubigo esagot, nire burue Ez, naztetan ebienaz. bueno, baina gero- Etif da, bale? Etif ubigo, sari zekite. Vale, hori da, eski zeko zen ipinitza ITV. Bai, gidoien Bai. EITV jarritzeko, baina ez da. Bai, bueno, a ver, ez da eser gertatzen. Errez autopetako gentiek, Ez que ez da, Etif ubegaz. izena ez da errezena. Ni beti ubigo begiratzen dut, ubigo eta lokalizazioa edo lako zez, eta listo. Bai. Venga, egia ez da. Vale, urrengo albistera paseta, errepaseko dugu urtarrileko estreinaldi handizek, ez? Hilabete erdi baino gehiago pase daia, berandu gabiz, baina egize da potentiena konjoko estreinatzeko dauzela, orduen errepasotxu ingo dugu, bale? Estreinatu dizenak zentzuk izan dire, batez be JRPG potentiek ikusi dugu. Alde batetik urtarrilak 13 One Piece Odyssey estrenezan, dala, bueno, JRPG simple txuet, One Pieceen unibertsuan girotute, lasto txapeldana kontroliko dugu, txandakako borrokak, daulako Dragon Quest oinarrizko txuet, ikusitena gaitxik analizitan eta justo jenti horretazki jeten da oso simpli eta oso erreza, batez be, ja pasabizen JRPG-en munduen murgildute, hau izango da, paseo bat azken fine. Baina, bai bada egize, One Pieceen jokurik onenetariko izango dela, eta orduen, sali bazaren merezi du probetiek. Bai, batez be hori, esan da, saliendako, egindako joku bat, ez? Azkenean, ez doia azkenengo kapitulotaraino, baina bai ia bukaerako fasetara eta orduan, benetan irakurtzen da bienak, ero ikusten da bien handako polita da, horretara jolaztea, baina bai da, azkenean fanendako egindako gauza bat. Hori da. Batez be gozatuko duzu. Jokua bera baino, gehiago. Hori da, bai. Eta gero, gaur bertan, estrene dire beste bi JRPG, birmasterizazioak, ez dire estreinaldizek propisoak, dizela Persona sagako 3. eta 4. atalak. Oingitzi, E3en ikusi gendu zen ez, Atlusek iragarritzea, Atlusek eta Segak, Persona Post, 4 eta 3 estreinaldi barrezik ingo bizela, gaur egungo kontsolatan eta ordenagailuetan. Eta, Persona 3 Portable bertsioa, heldu da ordenagailuetara da kontsolatara, eta Persona 4 Golden, dala, bertsio hobetue, hau ordenagailuetan egonda, oin urte pare bat estrenezan, 2020ko udan esango neke, baina heldu da kontsolatara, bai. Persona 3 da Persona 4, ja nahiko ezagunek dire, batez bosgarren agaitxik, dire JRPG nahiko berezitsuek ez, Instituto Japoniarreko eguneroko bizi moduen aztetan dabe, gero txijakaz eta borrokakaz dalakoakaz. Eta asko merezidu dabe egiz izan. Bai bada egize, espadozuzen ezagutzen, gehiago merezidu dabela bosgarrenetik hastia, Royaletik, zalantzari barik jokurik onena da sagatik. Baina, hori guzti badatxun, 4. probetia dibidez, Golden bertsioa, asko gomendatzen dut. 3. horren bestez, Portable bertsioa da, berez da PlayStation 2ko joku izan Persona 3, baina gero PSP-erako Portable bertsioa eta bien hor nahiko mugatute dauk, esabatxuko beto dauz, baina novela visual baten elementu gehiago deko. Orduen, asko guztetan badatxun merezi deu, baina bestela 4tik edo 5tik hastie hobeto. Vale, erosketa izan dut, eta ez dut ditu, baina justo personaren atala galdu dutela uste dut, así que nahi badozu urrengo albistera pasatu genke. Bai, urrengoa bizer bertan estreneko da, dala jaipatu dugun Fire Emblem saga honetako atal berrize, Engage, Switcherako estreneko da bizer, gehiago ezagutuko duzu ez, persona da estrategia, txandakako borrokan, JRPG horrarteko nasketa bat. Engage hau da apurbet, Fire Emblemen 30. urte hurrena ospatzeko, oin 3 urte izan, baina bai, hori ospatzeko bideratuten da bez. Egin da bena da, histori barreze kontetan dugu, ez? Fire Emblem bakotxak bere historizeko, bere pertsonaitzek azta bar. Baina egin da bena da, eurreko jokutako protagonistak, inbokazio moduen sartun dago ez barriro, horrek erabiltzeko aukeri dau. Orduen, apurbet ospakizio moduen, ez? Anime rolloa oin gehiago injartu dabe,
Fire Emblemetan beti egon da, ez? Beti zen da personaje oso animiek ez, diseinuak eta bar, eta historizeko bai. Baina, kasu honetan, nik lehenengo mapatxo ikusteko aukeri ukide, lehenengo partidatxue, eta asko flipeotek izan sartun da bezan geusakaz. Alan da bai, itxura hona daiko, personaje nagusi zen diseinueken dute, Redditen eta Toothpaste txan deitxitxie, olako bi koloretako ulea raro daiko, oso diseinu berezitxu daiko egiz izan. Baina, bestela esan dabe analizis egaitzik oso ono dauela, Fire Emblemeko osoa dala, eta sagako jarratzaile barazaren berezi dauela probetia. Dana die estilo ontara, estrategia... Bai. Goiti behiratutako estrategia... Badau, justu azkena, hori izan, musou bat, hau da, vale. zu kontrolatu zule Daren kontra, ez? Baina bestela saga nagusikoak, bai, estrategia txandakakoak. Asko merezi du jolastiek, haue mobilen emulatzaile bidez jolastiko adibidez, zarratara, Game Boy Advancekoak eta holan, merezi du. Baina gero sartuko gara gehiago nahi badezun saga honen barruen, bale? Oso ondo. Urtarriako 24 jaseko dugu Forspoken, dala Square Enixen abenturak zinezko joku, desiratu hau izan, aspalditxik ibili dire trailerrak erakusten, atal grafiko ikaragarri zedeko, ez, hor, esan da. Bai, ez, oina, aurre erosketa egiteko aukera dago, jota, ikusi dute, 80 eurotan. 80 euro, bai, hori aipatxegotan izan zuen, bai. Ja, ikusi dugu, ez, Belanadi barriko jokuek presizoz egoten da bezala, PlayStation hasi izan euren jokueka, soin Xbox be gehitxuengo da. Eta, bai, zoritzarrez, 80 euroko presizoak gero eta biko hauek izango dire. Eta ikustiko hau honek benetan merezi duko da bene, ez Forspoken honek. Itxura hona deko, baina bai emoten apurru dela demo teknikoa edo, ni pitxet sentipin hori deko, ez dakitze. Grafikoki oso potentia da. Bai. Baina gero ez dakitze benetan, erakutsi da oso zaila jakitzea zein dan estilua, joloa sana. Bai. Beti egon dire, bardin erakusten, ez? Mundu ez lan zeharkatzen dabe, magek erabitxe, ez? Mugikortasun oso politxeko lamoten dugu. Baina hortik aparte, ez dakitz beretan bereziduko badaben, edo ez dakitz. Badauka rollo txiki bat Infamous bai. jokuei. Nere ustez, erabiltzen da mekanike gaitik eta gero egia da kontestua guztiz diferentia dela, ez? Kontestua fantasia medieval rollo dela. Gainera, emoten dago historia badaukala girito noventero bat, ez? Tipiko pelikuletan joate ziena gaur eguneko jendia, beste mundu batera... Bueno, baina hori oine modan dago, mangatan eta isekaizen mundue, beste unibertsio batera doan protagonista barrena, eta nuen bertan magia edo boteriek desblok, betiko historiz, ez? Ez que da pizka betikoa, bueno, a ver, esaten nahi dut, izaleike, kriston ona o kriston txarra, nire ustez. Bai, alaster ikusko dugu. Hori, 80 eurotan, urtarrieko 24, PlayStation bosterako eta PC-erako izango da, bai. Eta hilabeteko azkena izango da klasiko bat, urtarriako 27 estreneko da Dead Space-en remake. PlayStation Bost, Xbox Series eta PC-erako. Oso itxuro nahi daiko, izan, nik espero dota bondo urtetia, baina eske oinarrizko jokue, jatorrizko joku oso ona zan, eta hemen indabena da atal grafikoa eraberritxu, baina ondo. Orduan, zure ustez da atal grafikoaren eraberriketa bat, edo dago mekanikak eta... Ez dut uste mekanika aldetik berritasun handirik ikusko dugunik, baina eske... Remaster bat izango zan gehiago? Bueno, nitxeko remasterra da... oinarrezko jokue hartun, eta hobetzen dozu zela, jokue bera bardine da, baina berezmina egoten dozu, igual teksturako betu alakoak, ez? Baina hau da zerotik enge ja remake oso bat, ez? Motor grafiko barrezedeko, modeloak zerotik bat, dana da zerotik enge, ez? Baina jokua praktikamente mantentzen da. Bai, hori bai. Historize, kokalekuek, estxarrak horrek mantentzen dire, baina... Final Fantasy 7an bai egon zan remakearen beste zentzu bat, azte zaban. Hori remake, bai, hori da, hori guz asko aldatzen bi esan. Eta gero adibidez, untxatara dabe Final Fantasy 7 Crisis Core Reunion, ez da jaz lagaitzen dan. Zala PSP-ko Final Fantasy 7 birmasterizazioa. Baina horrek bai badekoz, guz asko aldatzen dabe, asko hobetzen dabe, baina bai bada remaster bat, modeloak eta ondo betute dauzen arren, ja hortik abiatute dauz, ez, joku behitzeko.
Ja. Zago ez da zerotik egin dana modeloak, motor grafikoa Aha, dandana. aha. Nitzako bentset hori da remakeen eta remasteran arteko desberdintasunak. Gero igual beste batek beste Egongo baina... zan beste baremo bat be badago, ez? Baina, bueno, Bai, ados, bai. ados. Adibidez, hasikiran, Jakitzeko, ez, esan. bai, hori Final Fantasy gaz adibidez, hasikiran nik zebantxe eukin eban, ikusten eban horren hobekuntza handize, petxetan eban hau remake da, eta garatzaileek esaten remastera dela, da, nan ulertzen. Baina gero, bai, ikusitxeia bidizoak eta, bai, bada, osea, partin barrine da, baina modeloak asko betute. Eta ja, iluminazioa eta holakoak. Baina, bueno, Bai. ja honegaz amaitzeko, ez, hau izen da urtarriko jokuen ataltxu hau, eta Gero- laburla, bai. Bai, gero, notizia bat be, zuki godozuna, Lander, webgunera. Returnal, ez? Etorriko dela. Bai, atzo iragarri bien PlayStationekoak beste joku baten, bueno, jakin dugu, ez, berez jape urteko zala PC-erako, ordenagailutarako, baina argitaratze datien berrien mondabe, ez, Returnal, dala Housemarken indie joku AA, AAA, ez, hori biliko da, nazte hor raroa da, otsaiak 15 estreneko da PC-en, da roguelike, akzinezko roguelike joku bet, nun horako planeta estralurtar baten ibilko gara, apurete bullet hell kutsu edekien borrokatan, hau da, bala pilo hongo dire, gugore saiesten ez, kontrarasoak eitzen. Baina, bueno, nik ez dut probetako aukerarik, baina gogo asko dikotzatez, irakurri dutena gaitzik, maizulan utxe da, oso ondo Bai. dau, eta orduen, desietan. Bai, nik uste dut, Ratchet and Clank aparte, PS bosterako la gehien Bai. entzun duten jokua, seguramente lehengo urtean. Eta izan zen, esate zeben oso zaila zala, ez? Punto batzutan oso zaila. Eta berezia, bere estiluan, ez? Errepikatu ya zona guztia berriro, talako gauzak. Baina, Bai. ez dakit, diferentia bentzat emoten dau. Eta beste joku bat gehitzen dana PlayStationetik PC-era, ez? Enan espero Zerrenda horren politxa harin horiek, urtetie, bai, eta martxoan The Last of Usen, lehengo The Last Egia da. of Usen remake jasoko Egia dugu, da. bai. Ia horren hostien jazten garen Gran Turismo, God of War 2, Bai. Kasu honetan, The Last of Us batena, ez da izango horren garestia, ze, karo, egongo da jende pila bat, ez? Ja, ordaindu dana lehengo eta esaten da, bai. lehenengo horreina gana birritzen, ez? Osa, esan gutxut, Hori da. oin gitxi remastera, horre bai, remastera jaso ban, Hori da. PlayStation laurako eta Irutik posta. laura, bai, hori da. Hori da. Eta gero egonda remake hau, ez da orduen. Hor bai egonda horre nahiko mugimendu arraroa Bai. dabe, ez? PlayStationekoak, ez dakit. Jenti posida osan dugu oso ondo dagoela Angels remake, baina bai. Apurbete, Nik uste dut dala la gallina de los huevos de oro, ez? Kasu honetan PlayStationena, ze bai da kontsola saltzen dituen joku bat igual, The Last of Us. Oin be jendia gerosten dau, jendia gainera biarekin berriro jaipa egon zan kristona. Nik uste dut hasiera baino gehiago eukidabela gerora eukidabela fama gehiago. Izen lekez, hor polemikatxu bete egon zan, ez dut askori sakondu horretan, ez dut jolastu nahiot. Baina, bai, polemikatxu bete egon zan, horren arire famatxu, ospetxu hori bai lortu. Kutxo gara seri buruz, esan lehike? Pertsona batzuri lotute, zelako harremana dauzen erabaki batzuk hor, hartu zirenak. Baina, bakin dundi doan apurtxu bet, baina kanpoan itxina izat, ez? Baina haran dabe jokueteko itxura guztizien merezia bela ospe hori, ze Naughty Dog itzelako garatzaile da, eta Last of Us 2 behintzetik ikusitena da zoratxekoa, osea, pasada bat. Eta gainera, aste honetan irten dau seriak, ez? Telebistako telesaileko lehenengo atalak, eta bueno, ez dakit nik ez dut ikusi. Ni pez, baina esan dabe oso fidela dela, jokura. En cambio, ez da benantza jolastu, bapatzuk esan duzte, orduan, pentsatzen dutena da, hori, nostalgiatik asko tiratuko da bela, igual merezi dau lehenengo jolastu eta gero ikustiak, ez dakit. Izeleke, edo igual oso fresko badeko zuen da hain fidela badan, etxu horren beste merezi ikustiek, ez? Ez dakit. Ba, ez dakit, nik uste dut beti itzen da leuzinua, ez? Beste formato batian eta fidela bada jatzen importa, ez dakit. Ba, izeleke. Bakoitza. Bai. Baina, bentsete, bari, ekoizpen aldetik, kristo mailideko, eta bentsete lehenengo atala ikusteko modu nagoa, seguronik. Gero, ja, norberak erabakiko dugu, ez? Jarraitxu dugu, baina aukeratxu mon bierdako. Eta ez dakit,